Tamaina handiko gurutze gangaz estalitako latindar gurutzezko oinplanodun eraikina. Elizak lehenago dorretxea izan zela adieratzera ematen duen hormak mantentzen ditu. Gaur egun Kalbario mendi bat den magaletik ibaiaren ibarrera begiratzen duelarik. Baina oraindik ere herrialdeko arginek ohitura gotiko berantiarreri jarraitzen zioten garaian nabe handia egin zen, hein batean dorrearen hormak aprobetxatuz. Ate ondoan dagoen euskaraz idatzitako inskripzio batek auzotarren laguntzaren bitartez berreraikia izan zela gogorazten digu. Eliza gotikoa, 15. mendea, meandearen lehen laurdena, Jainkoaren 1964-1965 urtean zahar berritua. 15. mendeko hasierako eraikuntzatik oso gutxi geratzen da. Mugaldeko kokapenak medio, 17, 18 eta 19. mendeetan zehar hiriak jasan behar izan zituen garrengatik. Behin eta berriro gertatzen ziren sute eta harrapaketek elkarren segidako berreraikitzeak burutzera eta tenplua altzari berrikien janztera behartu zuten. Gaur egun, presbiterioa, eskultura eta margo erretaula handi baten bitartez apaintzen da. Bertan, abe korintiar erraldoiek 5 kale eta gailurreko gorputza osatzen dute. Kale bakoitiak, hormatalez eta bikoitiak tailaz, gehi 4 evangelariek laguntzen duten santu titulatuaren eskultura gailurrean eta alboetan berako armarri oso bana. Joan den mendearen 60ko hamarkadako zaharberritzean hormetako harria argitara ateratzerakoan agerian geratu ziren aspaldian gaztelu gisa erabili izan zela adierazten zuten elementuak, leiho eta ate hondakinak. Erdiko nabea den eremuan pulpitutik bukaerara arte. Zaharberritze berean argi gehiago sartzen leiho irekidurak beherantz urratu ziren, beirate modernoez hornitu zirelarik. Beste elementu interesgarri batzuk bataiarria eta pulpituaren ondoan aulkien azpian dagoen nehorzketa bat dira. Baina Elizako izarra antonomasiaz organoa da. 3 eskuzko teklatu eta behe-suila ditu. Nafarroako organo erromantiko hoberenetzat jotzen da. Akilino Amezua ijauregi organo maisuak egina. Atzerritar eta bertakoei bere gaitasuna erakustearren 1885ean bere lan bikaina estatu frantseseko lerromugan kokatu nahi izan zuen. Nondik Kabalikol marka ospetsuko organo ugari inportatzen ari ziren. Izan ere, Amezuak aurkeztutako aurrekontuan zera zioen amaierako oharra gehitu zuen. Eta aurkeztutako gainerako lan atzerritarrak gaindituko espalitu, bere azterketa eta onespena ematearren izendutako haiek lana gaitzesteko eskubideaz geratzen dira. Bitxikeri gisa, organoaren 3 teklatuak adierazgarriak dira, jolearen nahiaren arabera soinuaren indarra handitzea edo txikitzea lortzen delarik. Erabat mekanikoa da, eta beraz jotzeko oso gogorra. Bere giza ahotsa oso ederra da. Bere ahots timbrea lortzearren, Amezuak Ingalaterran hauntz eta ahari eztarriekin, baita gizaki gorpuekin ere, ikasi eta praktikatu zuela esaten da. 1985ean erabat zaharberritu zen.